Inauteri die, gure bizitzako puska alaia. Gauza desberdin egin, urte guztiko gauza desberdin batin. Eta gero, kantatu eta dantzatu eta jandaian. Lehengo toitza. Netzako diana eta sexeneta jutia eta bueltan etortzia, hori da netzako goine gauzik edarrena. Hemendik atera atzaldeko lautan, eta kale nauzitikan, Korrentiko plazatikan, Korreo kaletikan, San Frantziskotikan junda, zezen plazan buelta pare bat eman, kanpo atera eta hartu, zea bat, karajilo bat o zea bat eta launakin, laun tartian, hori izan gauzik edarrena. Karnabala bastan guztietan kendu zituen, baina hemen ez zituen kendu. Eta Tolosan egon zan bikaio oso karnabal, zehazan, kontrailua. Nik arei haitu nion, pulpitutik behin esaten, ez zala hilko karnabalak kendu gabe. Inauteria aldatu indala, ziero aldatua. Gu ateratzen ginen orain dela urte batzuk, kantari, inauteritan, baina oen ezin da atera inauteritan, kantari izatik. Karroza bajatzen zaizu bat, eta atatzeia igual, 40, ez gainak karrozak atako balia, errespeto pixkatekin, baina atatzeia bain, eroskiko gurdi bat hartzen du eta jartzen duen musika tope, eta benga. Ezin da, izatik, hainbeste soinu dao, eta gaina soinu bat dao, azte janetik, gaubian bukatu arte. Tolosan, asko zobialitzake, aterako balia, karroza gutxi atera berdienak, eta haik ondo atera. Eta jendiai animatu, gazte jendiai binepin, konpasak eta tipukerik eta itea kalian, tipukerik, eta dantzaiteko, eta saltu iteko.